Arkitektu, irakasle eta ikastetxeko lan talde bat izan da, talde motor bezala ondala, eta honek egin da ben elkarlan horretan, proiektu honi eman dio bere balio erantzi hori. Diseinu prozesu aberatsa eta sakona izan da azken 2 urtetakoa, egitasmo pedagogikoa erdigunean jarriz, arkitekturak eskaintzen dituen aukerak arakatuaz, eta bidean sortu diren beharrei erantzunez, ez? Eta hala sortuta diseinatu da arkitektura pedagogiko. Azkenian elkarlan bat egiten urretan, elkarrentzun da endan lanketa izan da, eta beti ere parte hartzaile lan talde guztia entrakotat hartuta. Era honetara lortu da espazioi zentzua ematea, ez? Aurraren begiradatik diseinatutako agertoki pedagogiko horiek sortzea.